Gu Eider Juletan Aiara gara, turismo estatuetako goi maila zikloa ikasi dugu, Zubiri Manteon, eta gure ikasi enpresa Xirimiri Aparta Hotela deitzen da. Gure proiektua hainmodan dagoeneko turismoarekin lotuta dago, eta Pasaiako portuan biltegiratuta dauden kontenedoreak hartu ditugu, hauek bererabiliz aparta hotel batzuk sortzeko, eta erabaki dugu jartzea gure aparta hotela errenteria inguruko mendian, Donostia masifikatutik alde egiteko. Pasaiako portuko kontenedorak hartu, hauek birmoldatu eta apartamendu individualak sortzea erabaki genuen, bertan sukaldearekin, eta hortaz aparte beste zerbitzu batzuk eskaintzen ditugu gure aparta hotelean, jatetxea dugu, gosariak ematen ditugu, eta hortaz aparte ere bai, ekitaldiak egiteko lekuak, adibidez ezkontzak egiteko espazioa badaukagu ere bai, udaran igerilekua eskaintzen dugu, eta txangoak egiteko bizikleten alokairuak ere eskaintzen ditugu. Informazio guzti hori gure webgunean agertzen da, eta bertan ere apartatoleko erreserbak egiteko aukera ematen dugu. Kategoria zehatz honetan irabazteko Eibarrekos feriako salmenta puntuako detaileak asko zendu genituen, genuzkan aurkezpen txartel batzuk, triptikoak, eta ere ordenagailu baten jarri genuen gure webgunea bezeroak errazago izateko gure apartotela ezagutzea eta bertara jotea. Ikas enpresa metodologia oso interesgarria iruditu zaigu eta azkenean gure egunerokotasunerako eta gure etorkizunerako oso erabilgarria izan den zerbait izan da. Urte osoan zehar asko ikasi dugu eta adibidez Eibarreko azokara juteak eta bertan egindako salmenta puntuak saria irabazteak ekarri du, orduan guretzako oso interesgarria izan den zerbait izan da eta gazteak garenez eta lan munduan sartzeko eta gure ideiak sortzeko eta abar, azkenean oso lagungarria izan zaigu eta oso gustora gaude proiektu honekin. Orokorrean gure proiektuarekin eta gure lanaren emaitzarekin oso gustora gaude, hiruren artean oso ondo moldatu gara eta asko lagundu gara gure artean, eta batez ere eskerrak eman nahi dizkiogu gure irakaslei Nerea eta Nikaneri, bestela ez zen posible izango, eta denon partez eskerrik asko. Eskerrik asko!